Bueno, ba, ni Matxaren de Pedro naiz, Orman Poster kolektiboko artista, eta ba, Etxepa Institutuari esker, eta 2016 Donostiako 2016 kultur kapitalidadari esker, ba, Brosuafen egoitza bat egiteko aukeratua izan den Irikit proiektua egin ahal izango dut. Irikit bada audiogida bat edo audiogida baten bitartez ni euskal europar eta atzerritarra Brosuafen egonda eta hango hiritarrekin batera ba harreman hori batuko duen audiogida bat, esan hiriko hainbat txoko bisitatu izango dira audiogida horrekin eta ba entzumenaren bitartez ba, ikuspuntu berri bat ematea da ideia bertako edo bisitarientzat, baina bueno, nik uste bertako entzat dela bereziki interesgarri, ez? Haien iria beste begi batzuekin sentitu alizatea baita ere.